Ekaitz Sirventek Antonio Gramsci pentsalari eta politikari italiarrak idatzitako kartzelako gutunak euskaratu du Katakrak argitaletzearen eskutik. Kartzelan itzulitako liburu bat da eskuartean duguna, eta kartzelatik idatzitako gutunak dira biltzen dituenak. Ekaitz Sirventek itzultzaileak proposatu zigun liburua argitaratzea, eta erronka handi bat izan da, zentzu askotan, alde batetik ba, berak kartzelatik itzuli duelako, beste alde batetik Josu Zabaletak ba, lan izugarria egin duelako, bueno, italierako testua gertu izan eta ikusteko, ez, itzulpen hori ba, nola txukuntzen algenuen. Eta gero baita ere, ba, inoiz argitaratu dugun liburu luzeena delako, horrek ez du esan inola ere ezakite komplikatua denik. Azken batean funtsean senide eta lagunei idatzitako gutuna dira. Eta beraz aurkituko duguna da, ba, batetik isla bat nola kanpoko jendea oso kezkatua dagoen Gramsciren osasunarekin, bestetik bera nola kezkatuta dagoen ba, politikarekin, iraultzarekin, baina baita ere ba, bere semen hezkuntzarekin eta bere bikote harremanarekin. Eta ba, hemen ikusiko dituguna dira 11 urtetako kartzelaldi luze baten bueno, alde guztiak, ez? Bere kezkak literaturaren eta baita ere ba, naturarekin, ez?